Emaneurre Euskarari eguna ospatu dute Ordizian, Euskal Jaien egitarauaren barruan. Ekitaldi nagusia kuadrilen arteko herri kirol txapelketa izan da. 161 lagunek hartu dute parte bertan. Urtero bezala, iraileko lehenengo larunbaten herri kirol txapelketa herrikoia ospatzen dugu. Gaixen aurten 20 talde animo gea, eta goiz pasaiar bat itxeko asmokin, da gero frontoien bazkaldu eta txalden joteo pixka, eta gero gozotegikin egune bukatzeko asmoz, Emaneurre Euskararen eguna. Azkenen lehiaketa bada, baina, kompetitibidadea alde batea utzi eta kuadriakin poltioa pasatzeko aukera aprobetxatzen dugu. Lehenengo oskola pustu gine hasten zen, gero txingak, urrena harrie, gero trontza ikien genuen, gero sega, zaku azterketa eta korrika. Hori izan die 7 probak. Kosten kuadrilla izan zen herri kirol txapelketako irabazlea, Gausen aurkako finala irabazi ondoren. Berazteko sorte auki dugu, behingoz, eta hoxen oso guztua. Egi esan trontzan oso ondo moldaugia, eta beste pixkat ataska bindi, eta hor atea de balde pixkat, eta gero mantendu inen dut, da oso guztua egi esan. Sokatira txapelketare paraleloki antolatzen dugu eta irabazlea downtown izan da eta oso matera dana. Emaneurre Euskararen eguna da eta guk antolatzen dena, Ordizin ambiente euskaldun bat sortzen den egun bada, herri kirolak ospa eta gero bazkari batekin amaiera eman da, hoxen, euskeraz eta euskal kulturak gozatzea egun honetan.